Zubixa eta gainontzeko herriko tabernak libre. Azkenean iritsi da azken urtebetean itxarondako zoritxarreko berria. Zubixa itxitzera datoz. Bai inork ez dezala pentsa, ostegunean ezer amaitu zenik. Ez dugu sententzia onartzen. Herriko tabernak defendatuko ditugu, eta defentza horrekin bat egitera ditzen ditugu euskal herritarrak. Ostegunean berretzi zuen auzitegi gorenak herriko tabernak konfiskatzeko erabakia. Eta urtebete eta hiru hilabete, eta urtebete eta hamar hilabete arteko kartzela zigorra esarri zien 20 laguni. Kargu publikoetako inabilitazioarekin batera. 1926an fasistek egindako konfiskatzeak datozkigu gogora, auzitegi gorenaren erabaki honekin. Espainiako estatuak ez du sekula usturarik egin altzamendu fasistarekin, eta jasarpen historia luzearen beste katebegi bat eta epaia. Erabaki honekin euskal gizarte osoari eraso egin diote. Herriko tabernen bueltan biltzen diren guztien eskubide zibil eta politikoak urratu direlako. 20 laguni espetxe zigorrak eta inabilitazioak esartzeaz batean. Herrikoen itxierak ondorio larriak ekarriko ditu. Azteko horietan diharduten dozenaka langileren egoera. Baita oroar, herritarrentzat ekarriko lukeena ere. Milaka herritarren alegin, lan eta ekarpen ekonomikoak ahalbidetu duelako elkarte horiek egotea. Herri antolakuntzaren eta aleginaren ereduri dira herriko taberna. Kultur ekimenerako, eztabaida eta militantzia politikorako, herri mugimenduentzako eta 11 dinamiketarako espazio irekia. Hori da estatuak desagerrarazi nahi duena lapurretaren bidez. Guzti honi nahikoa da esateko datorren zapatuan argazki erraldoia aterako dugu Goiko plazan eguardiko ordu bat erdietan. Eskubide zibil eta politikoen alde konpromiso gehiagorekin erantzun behar dugu. Justiziaren eta legearen artean hautatu behar badugu, justiziaren alde egingo dugu. Herri honek argi adierazi du. Guztiok bat eginda ez dago geldiaraziko gaituen gobernu, polizia, epaile edo nekerik. Animo eta eutzi gogor.